Bueno, ez da nik beti nahi izan dut ikerketa mundun mobiu, asko gustatzen gazta bai irakaskuntzi eta bai ikerketi, eta nitzat oso mundu politxe, beti izan oso kuriosi, eta ez da izer dan igual iker gazti xati, baina ikerlarik gazti xati momentuz gustatzen gazta. Gauza, esperientzia politxe da bilixaten, batzutan sakrifikau, gauzak dizen modun, baina oso politxe. Eta bueno, hemen egotik placer bata, neure ama hizkuntzan neure biharra zeuekin konpartiuti bebai. Eta bueno, zatetzuten modun oso esperientzia politxe da izaten bebai, bueno, honek egunak oso politxak da bizizaten, bai. Bai, bueno, gure laboratoizun, parte batetik adikzioik ikertzen duz, konkretamente alkohola, eta beste batetik sistema endokanabinoidi, homeostasi funtzionei da, orokorrin homeostasi funtzionei dakarrena ugaztunetan, eta, bueno, nik nabil ikertzen emitan, onarte, bueno, zientzia mundun pixkat mobiten dan pertsona batek, jakingo da oinarrizko ikerketan, normalin arretan ikertzen dela, eta gerua eta argixauara holan ez da bela funtzionaten. Klinika aiaten gazenin, fisiologikoki oso desbardinak gazela emakumik eta gizonak. Ontxe da bizurtetan adibidez AstraZenecako efekto sekundaizuk nesketan larrixagoak dizela gizonetan baino. Eta bueno, apur bat hortixeik enfokata, ikertu de arretan nerabezaroko botilloi, gerua eta gexagoa emoten dela azken urtetan, epe luzea zein kalte alda bezen eragin, ezta, zein ondorixo. Ze nerabezarun gure garune garatzen da, ondiokan. Orduan, klaro, aldaben ekarri kaltik dize txarrauak, ez? Hor zentzutik ikusi de arretan, oinarrizko ikerkuntzan, alkoholak, nerabezarun alkohola kontsumiutik kalte iraunkorrak sortzen dabela helduarun ondiokan hor da zenak, ez? Eta emoten dau emakumik zaurgarrixauak gazela alkoholan kaltin aurrin. Orduan nire tesizio horretxetan basaten da. Teknika desbardinetan nahi dut ikusi kalte kognitiboik badan, eta horren kalte kognitibon paraleluk dizen, kalte anatomikuk eta fisiologikuk da zen bebai. Batez be, hipokampun, memorixi moduko funtzioi kognitibuk gauzatzen dizen strukturan geure garunin. Oso harine, gauza asko, oso politxe. Bueno, nabil ezautzen jente oso diferenti. Zatzuten modun nitzat oso politxe da nire lana neure ama hizkuntzan berbaratu ahal izati, ez? Eta konpartiuti. Baina gaina be, klaro, oso divulgatibo danez, nabil ezautzen beste arlo batzuk, normalin ni kongreso baten ez nadanak ezautuko. Ni neurozientzietako kongreso batea juten banaz, gauza interesantik ikasiko dut, ez? Neure arlukuk, baina hemen nabil ikusten, arlo guztietako ikerketak, eta asko dabil gustaten, oso ponentzia politxak egon dizu bai, mikroaurkezpenak oso onak, oso ondo nabil pasaten, eta lankidikin komentaten, hau zelako politxe, eta peni emoteztan ara, aurten posterrak ez egoti ez, ikusgai, pixkat urri hau berbain alixateko edo identifikateko pertsoni, eta baina nitzat oso esperientzia politxe da bilixaten. Eta bueno, gero kontakotzut, zeon aurkezten bida. A ber.